hombre, prest ez dakit egon badauden, baina beharra nik uste dut badagola. Argi eta garbi, estatus berria izango balima da, datozen hilabeteetan, eta bi iruzpala urtetan gai nagusia Euskal Herrian ikusatorren inguruko adostasun minimo batzu eta lai ditxibar kolidatekela, ez da, bi referentzia bertzale horiek. Nik hortan ikusten duten arazoa da, bildurra asko daula alde guztietatik. Eta bildurra alde batetik jotak badula, iaia superbidentziako krisi batean dagola, ez dakilako benetan noraino iritsi daiteken polo soberanista hori bere edapenean eta bere zabalkuntza hortan, eta horrek bildurra egiten dio. Bestetik ere badago ezkera bertzalean beste beldur bat, eta da, izandakoari ia usterik izango gote duen, izandakoa pixka bat, bueno, uspegi antisistema edo alternatibo edo beste mundu erabat oso diferenteak hartzeko bandera berak eraman du urtetan, eta orain, bueno, erakundeetan, eta erakundeetatik zenolako lan egin behar dan, eta horrek ere beldurra eragiten dio. Ez da? Edo zein planteamendu soberanistan ardatza gaur egun eredu sozioekonomikoa dela, eta hor sindikatuak egon behar direla, eta horre beldurra daude. Nukuretelak ere badaukala bere beldur partikularra, eta kasuntan da pixka eta autonomia galtzea den beldurra. Ez da? Esan bezala bi hiru urte hauetan izango da segurunik Espainiarekin akordio berri bat lortzeko bide hori, ba, bueno, beharra eta premia badute, orain ez dakit gai izango diren, kezka hori noski herritarren aldetik gutxinik badago.